Kaixo, Maialen Zespedez naiz, eta ongi etorri guztioi bideo tutorial honetara. Bideo honen helburua bideodeiak nola sortu eta hauetan nola parte hartzea erakustea da. Tutoriala ahalik eta sinpleen egiten saiatu naiz, hau mundu guztiak ulertu dezan. Gaur egungo bizitzan honen berri jakitea berebizikoa dela uste dut, erraminta oso interesgarria eta baliagarria baita. Honi esker, bilerak burutzeko beste aukera bat sortzen da, eta ikasle bat esaterako gaixotzen bada, beregana beste modu batean iristeko balio dezake. Hasteko, Google Meet nola eskuratu azalduko dizuet. Lehenik eta behin, Gmail kontu bat beharko duzue. Bi modu daude, nabigatzailetik, bilatzailean Google Meet ipiniz, edo mugikorritik erabili nahi bada Google Play edo App Storetik eskuratu daiteke. Jarraitzeko, bideodeiak nola sortu ikusiko dugu. Bilera bat botoia sakatuz, 3 aukera aterako dira. Sortu bilera bat geroago, hasi zuzeneko bilera bat edo antolatu Google Kalendarren. Sortu bilera bat geroago egiteko esteka klikatzean, esteka bat sortuko da. Esteka hori kopiatu eta bilera egin nahi duzun pertsonari Gmailez bidali beharko diozu. Horretarako, kopiatu ondoren, pegatu eta bidali egingo da. Hartzailea ipiniz, noski. Bideo honen bigarren atalean, beste batek sortutako Google Meet bideoa dei batean nola sartu ikusiko dugu. Esteka, Gmaileko email baten bitartez jasoko dugu. Estekan klik egin eta bideodeian sartuko gara. Zure esku dago mikrofonoa edo kamera aktibatua izatea. Mikrofonoa hitz egin arte itzalita egotea gomendatzen da, eta kamera lagungarria izaten da gertutasunezko komunikazio giroa sortzeko. Hau izan da guztia, eskerrik asko bideo hau ikusteagatik. Baliagarria izatea espero dut, eta hemendik aurrera arazorik gabe erreminta hau erabili ahal izatea. Laster arte!